37. orrialdeko 21. ariketan eskatzen digute aurrekoaren kontrakoa hau da. Lehen izan dira erroak berreketa eran, ontxe da, berreketak erroketa eran idazteko, erro moduan. Gogoratu, harremana da berretzaileen izendatzailea eta errotzailea berdina dira. Orduan, bost berbat biren, izango da, bi errotzailea da, errokarratu, bost berbat. Ben, -3 ber bi eren. Zer izango da? Eren, errotzaile. 3 erro, -3 ber bi. -3 ber bi behatzi da, edo 3 ber bi. Edo, bebai, behatzi. Bai hau edo bai hau. Zen, lau eren ber bat eren. Zer da? Errotzailea 3 eta barruan lau eren ber bat, beraz lau eren. Hurrengoa, D. A berriru ber bat laurden. Bazingo guke, A berriru lau erroma barruan. E. Bebar biren dana berbateren. Hemen dago erro bat beste baten barruan. Barrukoa A berbat biren da erroa. Eta hauze dago 3 erro barruan. Eta F A ber minus bat ber 3 bosten. Aldu esan. A ber minus bat bost erro baten barruan eta berriru. Oda, bost erro A ber minus 3. Edo, bost erro bat zati A berriru. Edo, baita ere, bat zati bost erro A berriru. Modu askotan. Onaino gutxienez. Gero beste hau ere onargarria eta beste hau bai. Hirurak, ondo.